eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik, Karmentxu Iñarrea, mankomunitateko ingurugiro teknikaria, eta bestetik, Agoitz Irazoki, Endara Bizirik elkarteko kidea. Besterik gabe, pasa gaitezen gaurko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, 1936an, Alemanian Adolf Hitlerrek botoen 89% jaso zuen erreferendum batean, Renaniaren legez kanpoko okupazioa berresteko. 44,5 milioi boto jaso zituen, 45,5 milioi boto emaileren artean. 1956ko martxoaren 29an, Borboiko Juan Carlosek bere anaia txikia, Alfonso Borboikoa eta Borboikoa, hil zuen tiro batez, 22,1 kalibreko errebolber batekin. 1963ko martxoaren 29an, Vietnamen, Estatu Batuek gerran porrot egin ondoren, Amerikako Estatu Batuetako azken soldaduak herrialdea utzi zuen. Azkenik, gaurko egunean, baina 2017an, Britainia Handiko Parlamentuaren onespena lortu ondoren, Erresuma Batuak Europar Batasuneko Kontseiluko lehendakariari Europar Batasuna uzteko asmoa jakinarazi zion. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Ehunta 152 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, aste batetik bertzera koronavirusaren eragina 175 igo da Foru Erkidegoan. Nafarroak aste santurako ostalaritzaren barnealdea ixtea eta azalera handien edukiera 130 murriztea aurre ikusi du. Txibite lehendakariak Nafarroko sektore ekonomiko eta sozialen implikazioa azpimarratu du enplegu plan berriaren diseinuan. Kongresuak uko egin dio Mikel Zabaltzaren heriotzari buruzko dokumentuak desklasifikatzeko eskatzeari, PSOEk Eusko Alderdi Jeltzalearen proposamena baztertu ondotik. Hezkuntzak lanbide heziketako ziklo berrien eskaintza aurkeztu du 1000 plaza berri 139 titulaziotan. Memoriaren Nafarroko Institutua Gerardo Lizarraga errebesteratu Nafarraren lanari buruzko liburua aurkeztu du. Nafarroko Artxibo Doneiakue bideari buruzko gogoetazko begirada eskainiko du erakusketa batean. Hainbat disiplinetako 80 artista baino gehiagok egunerokoaren eta haren garrantziaren inguruko hausnarketa egiten dute Kondestablean apirilaren 28 arte egonen den Artea Oinez 2021 erakusketan. Iruñako udalak proposatzen du Doneiakueren urtea ospatzea Doneiakue bideko tarte iruindarra eginez eta bere sekretuak eta bere gertaerarik gogoangarrienak ezagutuz. Korrikaren 22. edizioan amaitu behar zen egunean, AEKak euskaltegien aldeko bultzada atera nahi du kalera. Horretarako igande guardian musika eta kultur saio ezberdinak eginen dira, Euskal Herriko 88 hiri eta herritan AEKak antolatuta. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarietako azalak. Diario de Noticiasen arabera, Nafarroako enpresa publikoek bigarren urtez jarraian galerak izatea aurre ikusten dute. Udalbatzak espero du 2020ko saldo negatiboa erdira murriztea. Bestalde, arrisku handiko pazientei txertoa jarriko zaie aste santuaren ondoren. Minbizia, Down sindromea eta hemodialisia duten pertsonak dira honakoak. Gainera, Masmobilek Euskaltel xurgatuko du 2000 milioiko EEP baten ostean. Euskal Teknologiaren 3 akziodun nagusiek oniritzia eman diote operazioari, eta estatuko 4. telefonia operadorea izango da. Azkenik, Suezko kanala desblokeatzeko saiakerak huts egin du. Edukiontzietxearen istripuak prezioak igotzea ekarriko du. Bestalde, Diario de Navarrak azalean dio musukoaren erabilerak udaberria erraztuko diela Nafarroako 90.000 pertsona alergikoei. Adituek FFP2 modeloko musukoa erabiltzea gomendatzen dute. Bestalde, asteburu honetan Belagua iraupen eskiaren kapitala izan da. La Contiendako pistetan 2000 eskiatzaile baino gehiago izan ziren Espainiako txapelketan. Gainera, Nafarroako ospitaletan presioak gora egiten jarraitzen du. Azken egunak, 89 pertsona uzten ditu ospitalean, horietako 19 ziun eta hildako bat.
Horretaz gain, 75 urteko iruindar batek alokairurako dirua lortu du erretiroa kobratu ondoren, hilabete eta erdi kotxean lo egiten eman eta gero. Azkenik, Diario de Navarrak dio Suezko kanalaren blokeoa eszenatokirik okerrenean dagoela. Dagoeneko pentsatzen da beharrezkoa izan daitekela ontzia poliki deskargatzea. Bestalde, garari dagokionez, Azalak dio labi teknikoaren azterketak labi politikoa nabarmendu duela. Aste Santua salbatzea erabaki eta 48 ordura, haren koordinatzaileak, Jonan Fernandezek, Ingalaterrako anduiaren edapena ia erabatekoa nabarmendu eta pandemiaren eboluzio txarra azpimarratu du. Bestalde, korrika 2022an izango da, martxoaren 31tik apirilaren 10era. AEKak 80 plaza baino gehiago aukeratu zituen atzo, Euskal Herri osoan erakundei euskaldegien bultzada handiagoa eskatzeko. Gainera, Felix González San Vicentek bere gain hartu du EH Bilduren bozeramaile lana Gasteizko udalean, Miren Larrion dimititzera behartu ondoren, judizializatuta dauden ekintza pribatuen ondorioz. Azkenik, Garak dio Errealeko eta Atletikeko zaleen artean urduritasunaren eta ilusioaren artean daudela, kopako finalera begira. Euskal Herria irratiari dagokionez, honakoak dio astelenetik aurrera tabernen barrualdea itxiko dela berriz ere. 207 koronavirus kaso atzeman dira azken egunean eta positibotasuna 8%ra igo eginda. Espazio itxietan ematen ari dira kutsaketa gehienak eta horregatik Nafarroako gobernuak atzera egin eta tabernen barrualdea itxiko du berriz ere. Bestalde, atzo, Bultza Euskaltegiak Bultza Euskara ekimena egin zen Gazteluko plazan. Korrikaren 22. edizioa amaitu behar zen egunean, AEKak Euskaltegien aldeko bultzada atera zuen kalera. Horretarako, atzo eguerdian musika eta kultur saio desberdinak egin ziren Euskal Herriko 88 hiri eta herritan AEKak antolatuta. Pasa gaitezen orain gaurko eguraldiaren berri ematera. Gaur, hego-ekialdeko haizea bizi ibiliko da eta bolada oso gogor batzuk izango dira, batez ere egunaren bigarren partean, eta lurraldearen ipar-ekialdean. Giroa udaberrikoa izango da, Kantauri isurialdeko zenbait lekutan uda itxurakoa. Eguzkia jaun eta jabe, baina egunaren bigarren partean goi-hodei batzuk agertuko dira. Bihar asteartean, egoera meteorologikoan ez dugu aldaketarik espero. Eguzkia eta hegoaldeko haizea nagusituko dira. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin eta haizeguneetan ufada oso gogorrekin. Giru eguzkitsuarekin jarraituko dugu, naiz eta aurreko egunetan baino erdi mailako hodei eta goi-hodei gehiago agertu. Temperaturan ez da aldaketarik egongo. Kaixo, Karmentxu Inarrea, zer modu zaude, mila esker elkarrizketa hau emateagatik. Egun hon eta eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik. Bai, bueno, elkarrizketa honen zergatia, Karmentxu, zera da, zu ingurugiro teknikaria zara, Iruñako mankomunitatean ez, eta konpost honenarendako bigarren lehiaketa egingo da. Eta zera nahi dugu zuk azaltzea pixka bat, zertan datzan lehiaketa honek, ezta? Vale, bueno, lehenengo igual azalduko dut guk berez Iruñerriko mankomunitatean ingurugirote departamentuan 3 teknikari gaude eta guzti hau, bueno, konpostajaren inguruko alor guzti hau nire lankidea den Beatriz Jamenek eramaten du, berez, bueno, ni ez naiz, bueno, nik ezagutzen dut, baina, bueno, berez bera da arduraduna eta nik azalduko dizuet alduten heinean, ez? Eta, bueno, printzipioz sariketa hau antolatu zen, zuk esan duzun bezala, 2010ean, orduan egin zen Iruñerriko herrian eta Nafarro osoan, dena barne sartzen zen, eta egin zen, bueno, hondakinen konsortzioarekin batera egin zen lehiaketa hura, eta gero egon dira hor 10 urte ez dena sariketarik antolatu, eta joan den urtean joan ziren antolatzera, 2020an, eta berez aurkezpena joan den urtean martxoan izan beharra zen ere bai, justo pandemia hasieran, eta erabaki zuten bertan bera uztea, orduan. Aurten bai berriro berreskuratu da, sariketa hau egitea, eta horregaitik joan den egunean egin zen aurkezpena, hori da. Eta zertan datza honek,
kompetizio izan behar nuen lehiaketa honek markatu bai. Sarik eta, bueno, berez, dakizuen bezala, edo, gaur egun Iruñerriko mankomunitatean baditugu 3.400 familia konpost domestikoa egiten dutenak. Eta baditugu 43 area konpostaje domestikoa edo auzoko konposta egiten duten guneak. Eta nolabait ere, sariketa honekin da pixka bat ikustaraztea jendeari, beraiek beren etxeetan hartzen duten konpromezua eta hartzen duten lana, neurri baten ere motivazio puntu bat eta bazakit. Eta orduan egiten duguna da, berez, orain ireki da, zabaldu da inskripzio garai bat dela martxotik, martxoak 23-tik apirilak 13 arte. Eta, inskripzio bat egingo da, norberak datu batzuk osatu behar dira, badaude fitxa batzuk betetzeko, Iruñerriko mankomunitateko webgunean daudenak, eta, gutxi gora bera, gu folieto bat edo atera da, non agertzen diren, bete beharreko datuak, eta inskripzio hori egiterakoan, egin ondoren, hobe esan da, maiatzan hasiko ginateke, apirila bukaeran maiatzan zehar, gure teknikariak joango ziren etxez etxe edo konposto horren muestrak hartzera. Hori konpostaje domestikoan parte hartzen duten pertsonek. Eta muestra hori hartu ondoren, egiten dena da, lehenengo egiten da analitika edo ikusten direz ezaugarri usaia, temperatura, kolorea, pixka bat hasieran egiteko kribatze prozesu bat bezala, ez? Eta gero muestra horiei ere egiten zaie analisi kimiko bat laborategi batean, non pH-a, konduktibitatea, materia organikoa eta beste lako parametro batzuk neurtzen direnak. Eta guzti horrekin nolabait ere iristen da kopuru batera, muestra kopuru batera, eta hori badago jurado bat, osatuta dagona 5 lagunez, eta beraiek egiten dute azken erabakia. Ezakit, pixka bat, labur bildu dut azkar, baina, ezakit, igual behar bada, igual... Zera, bi kategoria daude, ez da? Etxeko konpostajerik onena eta beste aldetik auzoko konpostajerik onena, ez? Bi kategoria horietan banatzen da. Bi kategori daude, eta, de hecho, egin duguna da, pixka bat, kopurua, pixka bat guk neurtzeko ere, jarri den kopurua da, 80 pertsona izango dira konpostaje domestikoa egiten dutenak, eta 20 muestra edo 20 zonalde konpostaje komunitario, auzoko konposta egiten duten kopurua, hau da. Denetara, gehienez, 100 partaide egon daitezke. Eta hori, berez, konpostaje domestikoan parte hartu nahi dutenek, norberak bere izena eman, eta bai auzoko konpostaren inskripzio hori beren gunetako voluntario edo laguntzailearen bidez egingo da. Eta oso garrantzitsua dena da, garbi geratu behar dena da, muestrak teknikariak hartzen dutela. Hau da, gu joango garela muestra hori hartzera, denek kondizio berdinak izan alizateko, ez? Edo, bederen egiazteatzeko konposta hortik, konpostaje gune hortatik edo konpostadore hortatik atera dugula. Zera, Karmentxu, hemen konpostajeari buruz ari gara, lehiaketa honi buruz, baina igual ikusleren bat dago esaten zer da konposta. Holan labure azalduta pixka bat guztiek ulertu alizateko, zer da konposta eta zergatik da garrantzitsua? Garrantzitsua da, konposta. Konposta da, hondakinekin egindako materia organikoko ongarri gisa erabil dezakegun produktu bat. Hau da, subproduktuekin edo berez hondakinekin lortzen dugun, balore ematen diogun produktu bat. Eta prozesua, konpostajea, berez da, gure etxean dazkagun bazkal, sortzen ditugun hondakin horiek, gero, gure etxeko jardinean edo gure etxeko baratze inguruan daukagun bertze hondakinekin batera, kimaketekin lortzen ditugun adarrak edo zer delako agostoekin, baina berez da,
konpostajea berez da materia organiko hori estrukturantearekin, nahasketa horrekin prozesu bat dago, eta prozesu horren bukaeran edo ondorena ateratzen duguna da, ongarri bat gure baratzean edo gure jardinetan bota ahal izateko. Eta zera, Karmentxu, esan duzu lehen zenbat, 3.000 eta piko familia daudela orain, ez? Konpostajea egiten duenean. Urteak pasa hala, jende gehiagok egiten du konposta, kontzientzia handiagoa dago edo nola garatzen ari da konpostajearen gai hau? Gu hasi ginenean, 2006an hasi ginen, egiten ziren horrelako kanpaina batzuk, antolatzen zen egun bat eta hor apuntatzen zen jendeari ematen zitzaion formakuntza bat eta entregatzen zitzaion konpostadorea. Eta hori, bai, goraka joan dela, baina iristen da momentu bat, pixka bat, gelditu egiten dena, baina hori 2006an hasi zen konpostaje domestikoan, eta horren ondorioz, dauzkagu gaur egun 3.400 famili konpostaje domestikoa egiten dutenak bere etxeetan. Eta bide berdina jarraituz, 2009an hasi zen auzogunetako konpostajea egiten, eta hau bai egiten dela gehiago hiri inguruetan. Hau da, guk beharrezkoa dena konpostajearen prozesuan sartu ahal izateko edo gure kanpaina honen barruan zuk izan behar duzu lursail bat. Lursail bat, non zu jartzen duzun konpostagailu hori eta gero non zuk ateratzen duzun produktuari erabiliko duzun edo orduan zer gertatzen da, hiriburuetan bizi den jendea, pisuetan dagona, berariek ere nolabait ere beren hondakinak kudeatu edo zerbait egin behar dute. Orduan 2009an hasi zena zen pixka bat beraiei enfokatuta edo, ez? Eta orduan, gaur egun dazkagu 43 area. Bai egia da, 2016an ere jarri zela hondakinen gestioaren barruan 5. kontenedorearen praktika edo prozesu piloto bat egon zen, ez? Eta, baina bai egia da, hori da, jendea kontzientziaz geroz eta kontzientzia gehiago daukagu eta hori da gu bilatzen duguna, ze berez nahi duguna da materia organiko guztia berrerabili ahal izatea eta alden neurrian gure etxean. Hau da, inongo transporterik edo inongo mugikortasunik eragin gabe. Eta zera, mankomunitateak lehiaketa hauetaz aparte moduren batean intzentibatzen du konpostajea egitea. Igual, klaro, ez dakit, azkenean, denbora eskatzen duen zerbait da, eta zeo zer egiten du mankomunitateak jendea konpostajea egitera animatzeko edo? Guk animatzen dugu, guziz guk egiten dugun, eramaten dugun kontrol eta laguntzarekin, ez? Adibidez, guk egiten duguna da konpostaje domestikoan, dauzkagu nolabait ere 2 betebehar, ez? Alde batetik daukagu, teknikoki asistentzia bat badago, hau da, guk ez dugu ematen konpostagailua eta gero bakoitzak bere etxean egiten du alduena edo baizik eta guk jarraipen bat egiten diogu honi, orduan, jarraipen honek ere jendeari motibatu egiten dio, guk egiten ditugu, esate baterako aurten egin dira 307 bisita konpostaje domestiko egiten duten edozeini, eta telefonoz ere, 400 bat dei egiten dira. Eta orduan, nolabait ere, guk jarraipen horrekin saiatzen garena da jendeari animatu ikustea, azkenean ondoren prozesu guzti honen ondoren, beire zer duzun edo zer lortu duzun edo, zentzu hortan laguntzea da. Eta gero, guk ere badugu, behar bada estrukturantea esaten diogun hau, batek bere etxean ez balin badu, gu saiatzen gara, handik edo hemendik nola gutazkagun auzoguneko konpostaguneak, bertan baldin badaude, soberan baldin baditugu, jendeari eskaintzen diogu edo laguntzen diogu prozesuan bakarrik sentitu ez daitezen, ez? Edo gure laguntza izan dezaten. Eta etorkizun hona ikusten diozue konpostajeari, uste duzu urteak pasa ala jende gehiago eta gehiago animatuko dela? Edo animatzen ari dela jadanik? Esan beharra dago, landa munduan, esan dezagunez, hiriburuetan, pixka bat, eta dauzkagu auzoko konpostagune hauek,
eta gero, bueno, beren etxea dauzkatena konpostaje domestikoa egiteko aukera. Baina, bai garbi dagona da, landa herrietan, osea, 200 biztanle baina gutxiago duten herriek, berez, konposta da irtenbide bakarra hondakin hauek birziklatu edo berrerabili ahal izateko. Eta bai hortan, gaur egun 60%, herri txiki hauek 60%, konposta egiten du. Orduan, zein da gure asmoa, portzentai hori igotzea, asmoa da 80% edo iristea. Horretarako, kanpainak jarriko dira martxan, modu ezberdinetan iristeko, ez? Jendearengana iristeko, azaltzeko eta animatzeko eta guztiz hori, ez? Hondakinak gure gunean, ez, edo gure herrietan bertan birziklatu daitezen. Asko nabari da hirien eta herri txikien arteko diferentzia konpostajeari dagokionez, jendearen kontzientzia eta... Bueno, hori zaila da, azkenean asko gara eta pentsatzen dut, toki guztietan egongo dela era guztietako jendea, ez? Baina, behar bada herrietako jendeak, beren iraganean edo, betidanik ezagutu izan dute, ez? Konposta egitea, ez behar bada konposta gailu baten barruan, baizik, eta, igual, bazter batean, baratzean, edo igual oioi eman, hazienda edo animaliak dituztenek. Baina, ere, interesgarria da gaur egungo gazteak dakan interesa, ez? Edo, konpromisu hori. Baina, ni ez naiz ausartzen esatera zehazki zein den perfila alde batean edo bestean. Zera, Karmentxu, lehen esaten nuen bezala agian uste dut ez, konpostajeak denbora eskatzen du. Gaur egun dakigunez oso azkar bizi gara, denetarik egin behar dugu, eta agian hori igual da zailtasun bat jendea konpostajearekiko konpromezu hartzeko. Zer mezu emango zenioke jendeari konpostaren inguruko kontzientzia hartu eta konpostajearekin hastera animatzeko? Denbora da, baina ez dut erran nahi denbora denik, denbora esan nahi dut, bizi gara prisaka eta korrika alde guztietara, baina esan nahi dut denbora... Baina denbora gehien bada epe luzeko historia badelako, ez? Konpostajearen prozesua, hor badago prozeso bat, ez, biologikoa dena, eta hori da denboran luzea dena, ze gero badauka ere madurazio garai bat, eta, izan arte, konposta berez, ez? Baina, nik animatuko nuke jendeari erranez, oso aberasgarria dela, ez? Azkenean zuk, zure etxean, zu sortutako hondakinekin, lortzen duzun produktu bat non zure hoberako, gainera zure baratzean edo zure, berdin zain, lorei edo zure etxeko lursailetan botatzen alduzuna, ez? Eta, kontzientziagatik, uste dut, hori aberasgarria dela, ez? Eta, azkenean ere kanpoan egiten den aktibitate bada, ez? Esan nahi du, berez, zu konpostagailura joaten zara, botatzen diozu estrukturantean, hasi egin behar duzu, tarteka begiratu behar duzu, ezea dagoen, oso idorra dagoen, edo... Eta aberasgarria da, zuk ikusten dituzu emaitzak, eta orduan emaitzak ikusten dituzunean, eta ikusten duzunean bukaeran, bira zer lortu dugun, edo, eta beti badago hobetzeko grin hori, ez? Edo nik adibidez guk etxean botatzen dugunean, gero agertzen dira baratzean, mandarinan pegatak. Claro, mandarinak zuritu egiten ditugu, eta gero pegatinak ez ditugu kentzen. Orduan, bira, hau ondorengo neguan, hori kontutan izan behar dut, eta pegatinak beresi egingo ditugu. Orduan, oso aberasgarria. Bai. Eta zera, pixka bat, aurrekoarekin bueltatuz, mankomunitateak konpostaje honenarendako lehiaketa egin du, ez? Bi kategoriarekin, auzoko konpostaje honena eta etxeko konpostaje honena. Oroitu iezaiezu ikusleoi, Karmentxu, nola eman daitekeen izena, noiztik nora eta noiz izango den lehiaketa, guztiek jakiteko. Printzipioz, martxoaren 23an egin zen prentsa horrekoa eta zabaldu zen ja epea, eta apirilak 13 arte izango da epea inskripzioa egiteko. Eta inskripzioa, gure webgunean, Iruñerriko Mankomunitateko webgunean,
badaude formulario hauek osatu eta Iruñerriko mankomunitateko zentrotan entregatu beharra dago. Vale, gure bai hemen General Txintxilan dagoen bulego nagusian edo korreo bidez ere. Gerran, azkenean saiatzen gara, errestasunak jendeak igorri ahal izateko. Eta, apirilak 13 arte, berez erne ibili beharra dago. Hori da. Eta, Karmentxu, bukatzeko, elkarrizketatu guztiei uzten diegu azkenean airera botatako mezuren bat ematea, así que nahi baldin baduzu, orain daukazu aukera. Nik pertsonalki jendeari animatuko nioke eta guztiz hori ez, guk zer nahi dugun, ez, nora iritsi nahi dugun eta zer den gure bukaeran edo ze ondorio nahi ditugun, ez, guretzako eta gure gizartearentzat, norberak berekiko bere etxean egiten aldituen gauz txiki hauek oso garrantzitsuak direla, ez, eta gero prozesu hau, naiz eta guri denbora exigitu edo oso aberasgarria dela, eta datorren heldu diren gizarte hau osatuko duten gazteei hori erakutsi, ez, beraiek ikus dezatela, gaur egungo txikiek ikus dezatela, naranja eta mandarina zalak ez direla zakarrontzira botatzen, baizik eta konposta egiten dugulako, baratzean botatzeko edo gure jardinetan, edo barneratu behar dugun prozesu bat oso aberasgarria dena eta gure ondorengoei hori erakutsi. Espero ezagun, Karmentxu, lehiaketa honetara ahalik eta jende gehien apuntatzea eta konposta egitera ere animatzea ahalik eta jende gehien. Sariak ere lagunduko du, zenik azalduko du zein dut. Horri buruz ez dugu hitz egin, esan. Konpostaje domestikoko sariak izango dira, lehenengo saria izango dira 600 euro, bigarrena 300 euro eta hirugarrena 150 euro. Sari hauek berez, trukean edo izango dira baratzeko produktuak edo lorezaintzako produktuak, edota agroturismoko estantziaren bat Nafarroan. Aski, zingara mendikatera momentuz. Esan dakoa gutxi baldin bazen, orain saria ere daukatela jakinda, ea animatu egiten. Jende gehiago animatzen den, hori da. Hori da, seguro ez. Eta, ni azkenen Iruñerriko jendeari, pisuetan eta bizi direnei, animatuko nieke, badazkagu hor 43 area, irekiak direla, zabalik daudela, zalantzaren bat, edo zen gauz, hor ere oso garrantzitsua da, eta esan nahiko nuke, guk hor parte hartzaile voluntarioak dauzkagu, auzoko konpostako gune horietan, badago pertsona bat, auzokoa izaten dena normalean, eta bera da gurekin harremanetan dagonak une oro, ez? Eta orduan, berei getatzen duten lana oso garrantzitsua dela, eta zoriondu, eskartu eta animatu jendeari konposta egitera. Hori da, seguru, elkarrizketa honen ostean, seguru jende gehiago animatzen dela. Karmentxu, mila esker zure denborarengatik, plazer ikaragarria izan da, eta hori, esan bezala, espero dugu jende asko apuntatzea lehiaketa honetara. Barkatu, jende asko apuntatzea, baina badago kopuru maksimo bat, direla 100 pertsona, hori da. 100 pertsona, zekan horlapait ere azkenean muestran, tratamentua eta guzti hori, bideragarria egiteko ere, 100 dira 80 konpostaje domestikoan etxeko konposta egiten dutenak, eta besteak hori da. Perfecto, Karmentxu, mila esker eta besarka handi bat, ondo izan. Vale, eskerrik asko zuei. Venga, ondo izan. Aio, gero arte. Ikus ditzagun orain Iruñerriko albisteak. Antxoainen multzoekin ekintza multzoa eskainiko da, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailako lagunei eskainitakoa. 4 jardueraz osatutako ekintza multzoa da, lagun artean esperimentuak egiteko. Antxoaingo Loza kulturagunean egingo da apirilaren 16an, 23an, 30an eta maiatzaren 7an. Informazio gehiago Antxoaingo udalaren web orrian aurki daiteke.
Bestalde, diru bilketaren araudiarekin bat, jakinarazten da 2021ko apirilaren 20an bukatzen dela epea honako hau borondatez ordaintzeko. Ibilgailuen zirkulazioaren gaineko zerga 2021 urtekoa. Ordainketa honako entitate hauetan edozein bulegotan egin ahalko da, beti ere bulego bakoitzaren ordutegietan eta kasuan kasuko ordainagiria aurkeztuta. Honakoak CaixaBank, Laboral Kutxa eta Nafarroako Rural Kutxa dira. Halaber, ordainketa internet bidez ere egin daiteke, Antsoaingo udalaren webgunean, bai eta udalako diruzaintzan ere eta 9480812 telefonoan. Apirilaren 21ean helbideratuta dauden ordainagiriak zergadunek emandako kontuetan zordunduko dira. Behin epe hori iraganda, interes legalak eta gainkarguak aplikatuko dira eta premiamendu bidez kobratzeko izapideak eginen dira. Arangureni dagokionez, enpresa eta irabazi asmorik gabeko erakundentzako diru deialdia egonda. Emakumeen eta gizonen berdintasunerako plana ezartzeko. 2021ko martxoaren 18an tokiko gobernu batzarrak goian aipatutako deialdia onartu egin zuen. Argibide gehiago izateko berdintasun arlora deitzen alduzu honako ordutegian. Goizeko 9:00 arratsaldeko ordu 2:00, astelehenetik ostiralera bitartean. Bestalde, Arangureko Ibarreko kiroldegiak 2021ko Paskualdiko jaiegunetan ustiatu egingo ditu instalazioak desinfektazioa eta fumigazioa aurrera eramateko. Horren ondorioz, establezimendu batzuen ordutegiak aldatu egingo dira. Igerileko estalia ostegunetik igandera itxita egongo da. Bestalde, taberna eta eraikuntza horretako aldagelak asteazkeneko arratsaldeko ordu 2:00 aurrera itxiko dute bakarrik. Pabilloia eta gimnasioa ostegunean soilik egongo dira erabileraz kanpo. Gainera, Aranguren Ibarreko udalak bat egin zuen planetaren ordua deituriko ekimenarekin, eta udaletxeko argiak itzali egin zituen. Martxoaren 27an, Aranguren Ibarreko udalak bat egin zuen mundu osoko milaka hiri eta milioika pertsonekin, naturarentzako mundu funtsak sustatutako planetaren ordua ekimenaren barruan. Arratsaldeko 8:30 gaueko 9:30. Barainaini dagokionez, aurten ez da aurrez aurreko ekitaldirik egin 2020ko bai euskarari ziurtagiriak banatzeko. Baina horren ordez, bideo bat egin da. Speakerra Pantxika Lamur delarik eta abeslaria Nekane Ibero, abestia espreski bideorako sortu duelarik. Bideoa Barainaingo udalaren YouTube kanalean dago ikusgarri. Beste alde batetik, Barainaingo 2021ko 27. nazioarteko txotxongilo jaialdia iragartzeko kartel lehiaketako epaimahaiak martxoaren 26an, goizeko 11etan, udaletxeko erabilera askotariko aretoan bilduta, Daniel Rascon Elizalde egile gaztearen Disfruta lo grande kartelaren ardeko epaia eman zuen. Eta beraz, lehiaketaren irabazlea izan da 600 euroko saria jaso duelarik. Iruñari dagokionez, hainbat disiplinatako 80 artista baino gehiagok egunerokoaren eta haren garrantziaren inguruko hausnarketa egiten dute, Kondestablean apirilaren 28 arte egonen den Artea Oinez 2021 deituriko erakusketan. Erakusketa honek Lorea Alfaro García artista eta irakaslea omendu egiten du. Aurten Nafarroa Oinezen protagonista den Lizarra ikastolako ikasle ohia. Aurten ikusgai dauden lanek uztartzen duten kontzeptua, hau da, erakusketaren leitmotiba, egunerokoa eta haren garrantzia dira, gogoeta eta pentsamendu kritikoa egiten baitituzte. Horretaz gain, lanen errepertorioak proposamen garaikideak erakusten ditu hainbat disiplinatan, hala nola eskulturan, pinturan eta marrazketan. Bestalde, Iruñeko udalak proposatzen du Doneiakoaren urtea ospatzea, Doneiakue bideko tarte irundarra eginez eta bere sekretuak eta bere gertaerarik gogaingarrienak ezagutuz. Bidea etxean hasten da, bidea zugan hasten da, kanpainak, informazio liburuak, sustapen bideo bat eta hainbat sari dituen lehiaketa bat bildu egiten ditu. Carmen Alba turismoko zinegotzi bereziak eta Sara Martínez Iruñeko hotelen elkarteko lehendakariak gaur goizean aurkeztu dute kanpaina. Zeinak hainbat material eta multimedia edukiren bidez, herritarrak gonbiratzen baititu Doneiakue bideak hirian dituen aztarnak ezagutu ditzaten. Kaixo guztioi, gaurkoan Agoitz Iratzokirekin gaude, Endara Bizirik plataformako kidea,
Eta zera, elkarrizketaren zergatia esaldi batetik abiatu nahiko nuke. Zera, parke eolikoak bai, baina non, ez da? Zer da endara bizirik, horretaz hori baino lehenago, zein da lesakan orain daukazuen arazoa? Haupa, eskerrik asko. Momentu eskaintzeagatik lehen deziko, guretzako importantia da menegotia. Eta, gure arazoa da, planteatu digutela parke eoliko bat Lesakako baserri oso baten erdi-erdian. Eta gu, auzotarrak gara, eta auzotarrak egin genuen plataforma sortu genuen, eta pixko horren kontra egiteko, eta, erratxeko, nahiz eta proiektuan ez dena agertzen hor, jendea bizi dela, erratxeko gure hor gaudela, eta, kontuan hartuak izan nahi dugula. Beraz, zer suposatuko luke parke eolikoa bertan egiteak bertako entzat? Auzu entzat, nik uste auzu anakabila izan nintzakela. Planteatu dagoen bezala, auzuek ez duela inauneko irten biderikan. Erran nahi dut, parke hau montatzen baldin badigute, auzuak ez dezakela biziraun parke honekin batian. Ez direla elkarrekin uztartzeko gizan egintako gauzak. Parke eoliko bat da, gaur egun jaia merkatuan dauden generadoreik handienekin planteatua eta baserri tartean planteatua dago. Badia baserriak 80 metrotan txuztenak generadoreak eta dagoz bat. Nik uste Nafarroan oain arte ez dela izan olako kasurikan iruditzen zait da gara pixketa estudioatzen eta planteatu dagoen bezala nik uste naiz eta pila Nafarroan baden honetan trajektoria ondila eta parke hondiz badiren eta zera nik uste ez da hola honen aurrekaririk eta ikaragarrizko astokeria dela iruditzen zaigu guri eta pixko bat gaia pixko bat aztertu duten guztiari ere bai. Eta beraz, honen ondorioz, endara bizirik plataforma sortu zenuten, ez da? Noiz, nola sortu zenuten eta zein da egiten duzuen aktivismoa edo zer da egiten duzuena? Gu ikusirikan uhartu ginen, ekainan laua zen, publiko gintzen hau dena, eta orduan auzotarrak hasi ginen, manaka, normala den bezala lehenbizi manaka, udaletxera eta autoritura. Eta ezkenekin oso garbi zertzen ere, uste dut egun talaragoi horri aldeko aurre proiektu bat dela, eta pixko eta zinen irakurtzen, hasiren beldurro hori duzu zertzen. Baina, hasiren ezkenun uste ere, hainen grabia izan litekenik, pentsatzen genuen parke bat, estudio bat, pentsatzen zutela zeo zein marko zela, ezkenekin. Ikusi genuen arte zertzen, eta zer daun planteatua. Eta da, ameka generadoreko, jaia 200 metroko ameka generadoreko parke izugarri bat. Eta pixkot hori ikusirikan, eta auzotarra batu ginen, hori ekainan lau izan nintzen, 2008ko ekainan laua, eta ekainan 7 batu ginen denak. Eta pixko bat pentsatu genuen, aber ze estrategi ibili, eta erabaki genuen, plataforma bat ikizela egokina, pixko bat gure tartean, oneri deneri aurre itiko. Eta, harrera hitzona izan zen, herrian ere harrera ikarragarri izan zen, eta pixko hori ikusirikan, iruditzen zait, erabaki egoki hartu genuela. Eta zer esan behar nizun, zuei proposamen hori publikoki aurkeztu baino lehen, parke eolikoa bertan muntatzea aurkeztu baino lehen, kontsultarik egin zitzaien bertako herritarrei edo zuzenean aurkeztu zuten hemen jarriko dugu parkea? Gainera ez duela funtzionatzen. Berez, bihar bada egokien izango litzake Nafarroko gobernuk berez izatea planteatzea hemen bai hemen ez, gaur egun da gauza bat guztiz pribatua dena, orduan enpresa pribatu baten zera bat da. Enpresa pribatu batek errandu beretzako egokia dela eta bere ustez legalki egiten aldela, nahiz eta gure ustez ez den ala. Hemen ikia ongi heldu da eta interesatzen zaigu eta presentatzen du, eta listo. Eta gu gaude sokorren bertze aldian, ukerratzen dugu, zetz hori iztela gola, eta ez egintekela horrein, badilakoz arazo honiz badira, bai arkeologikoki tokia izpotentia da. Gero, ekologikoki parke guzio bezala, zera hondiak ju. Arazo hondiak sortzen dire, ekologikoki, bertan sortzen diren, pistak eta gauzak inbarriko, parke guztiak bezala, eta horrez gain, Lesakako kasuan, da, urbanistikoki astokerik ikaragarria da,
Eta sozialki arazo badela, hor badire 200 baserri, tik gotxi 1000 metro, generadore horietatik 1000 metro min hurbilago. Eta baserriak 200, eta gura auzuan zuzenki, 200 eta 300 metro ingurun daude gehienak, eta badia baserriak 80 metrora. Gauz bat da, ez du aurrekaririk honek. Eta pixkot, hori da hemen dagoen gutukun arazua. Zuei adibidez, auzotar bezala, etxea galtzea suposatzen dizue horrek, edo zer nolako arazo suposatzen dizue zuei bertako auzotar bezala hain gertu egonda partitik? Etxea galtzea ez da agertzen hori zuzenki, bino bai izango litzakeela albondorio bat, ez? Zuzenki eraingo liuke, segurazki hor ezin antzinera amate gure zera gure bizilek edo. Ze, klaro, parkia, aitzongi saltzen da gaur egun, berdia eta autoritora horrek albondorio ondia ditu. Geldituko gineke, nizelak, anuiztan alderak eta ikin dugu zerakin ez. Reserva indio baten zerakin geldituko litzake hori dena deitzen zaio, zona influenzia deitzen zaio, horren inguruan geldituko litzake. Gero urak ere hor dira, baserri bakotxak urak bere lekutik hartzen ditu, bere bakotxak bere iturri ditu, dena hori ere gauza bat ahitz ez dago inoen ikusi, ez dago inoen planteatua. Gero legiak nahiz eta ez den oso argi ikusten erraten dute seguridade aldetik 1000 metro min hurbilago ezin dela, nukleo batetatik 1000 metro min hurbilago ezin dela planteatu golko gauzarik. Eta eurek erraten dute, horik etxe bizitza aislatuak direla. Etxe bizitza aislatuak balirake, bai egiten litzake. Bino guk erraten dugu baserri auzo bat dela, eta Lesakan baserri auzoak, Lesakan eta han Euskal Herriko kantauri xuri aldian, batez ere herria daude herriko zentrua, eta ero baserri auzoaz osatua dago herria. Orduan guk erraten dugu, eta bertze Nasugintzak eta bertze honitzek erran dute, ez Lesakako baserri auzoak ere herrien parte direla. Eta guk hori erraten dugu, gu herrien parte garela eta gu herrien bertze auzo bat garela. Gu ezkela bigarren mailako herritarrak, baizik eta gu bizi garela auzo batean, baserri auzo batean, kohesionatu dagoen baserri auzo batean, bere bizia duen baserri auzo batean. Eta gainera, azkenek urtetan bizi berritzen ari den auzo batean. Orduan, guk erran nahi duguna da, ez dugu gu ezkara erdaraz erratzen bezala ilargi eskatzen ari, gu ari gara gauza bat zentzuak erraten duena, euskarari eta pixko bat hori gauza horiek jendia diri adierazteko eta hemen gaude. Eta zer nolako ekimenak egin dituzue gaur arteraino, negoziaziorik egonda enpresa horrekin, kontakturik egonda edo ez zer? Ez, saiatu ginen, enpresa ez da gustitzen, nik uste gurekin eta ezin enpresa bere estrategia ditut ez da gustitzen. Gu, batez ere, udaletxiekin nik uste agitz lan honen dugula, gu konforme gaude eman diguten tratuakin, Lesakan bi udaltalde dire, udaltalde bada, bi talde politiko osatua, eta iruditzen zait, hiruen tartean gu plataforma bezala agitz konforme helditu gara, hiruen tartean indugu lanakin, eta gurekiko izan duten harrerakin, eta batez ere herriakin, herriarire irakursi dugu. Guk azaldu nahi izan dugu herriari ze problema genuen, hau niztuen pasatzen da guk nahi dugula azaldu, baina gero herriak ez duela interesik, gure kasuan ez da hola izan. Gure kasuan Lesaka guztia irauli dago zonekin, batasurik aragarria dago, Lesakan honen kontra, Lesakarrak hau herritarrak ere, herrigunien bizidienak ere norberak bere problema bezala ikusi du, eta guretzako esan du arraun positiboa eta aldi berein unkigarria ere bai. Eta beraz, udalen kasuan esan didazu, erantzun ona positiboa izan duzuela, instituzioen partetik babesa duzuela sentitzen duzuen, nola ikusten duzu egoera? Ez da zerbait objektiboa, baina bai intuizio bat badela ez, bai badela kasu honekiko guk sentitu duguna badela sensibilidade bat. Jendiak pixkoat proiektu irakurri duen jendiak, ikusten da, bai pertzepzioa da, bai ikusten dela jendiak gurekiko edo kasu honekiko badula, pixkot estudiatu duenak behintzat, badula zera. Empatia ikusten dela, honek ez du inongo logika ebilez ez du inongo heldulekurik, proiektu hor dago eta bai sentitu dugula hori. Pixko bat, jendian
harrera hon hori. Eta zera goitz, enpresak jarri aldu jadanik parkea eraikitzen hasteko datarik edo... Ez, oainik da hasierako aurreproiektu bat da. Ez da oainik ez dago legalki ere, ez dago hasi ere proiektua. Baina bai, bueno, aurreproiektu ikusizkero ikusten dire, bueno, baina ardura handia ere, detalia honitzekin egindako aurreproiektu bat da. Eta ikusten da, bueno, behar bada interesgarri izaten aldela eurentzat. Zera, zuk agoitz, bertako auzotar bezala eta Endarabizirik plataformako kide bezala egoera pertsonalki nola ikusten duzu? Zuentzako esperantzarik badagoela uste duzu, edo enpresak kasurik ez egin eta aurrera jarraituko duela uste duzu? Bueno, ez dakit, zentzumenak erratzen hau, logikak erratzen hau, ez litekela horregin, pixkot ikusten baldin badugu proiektua. Bino bertzaldera ikusten da, proiektu hor dagoela. Eta proiektu mailan, aurre proiektu bat da, mailan gainen dagoela. Eta egin duten erako interes bat ere honen dela. Ikusi beharko da, gako honen litzake, enpresak egiten ze nolako interesa duen hontan. Interesa ondile baluke, nik uste batxula erramientak antzine segitzeko, odora diru antzine segitzeko, ikusten baluke, sortu behar dizkion arazuak eman behar diona bino gehiago dela, nik uste bertze bide batzuk hartuko ditula. Egoan ikusi beharko da, enpresak hor gakua litzake, enpresak zenbateneko interesa duen hontan. Eta zera goitz, hasi gara hitz egiten esanez, parke eolikoak bai, baina non, ezta? Argi utzi behar dugu zuek ez daudetela parke eolikoen kontra, baizik eta bertan bat egitearen eta horrek suposatzen duenaren kontra. Enpresa horri zuek proposamenik egin diozue, hor eraiki ordez beste lekuren bat eskainiz edo benetan esanez bertan eraikitzeak zer suposatzen duen? Ez, enpresakin ez dugu inolako zerik izan, ezin izan dugulakoz. Baina pentsatu egin duzue agian proposamenik egitea edo zer be... Guk ikusten dugu Lesakan gauza planteatu duen bezala Lesakan ahitz zaila dela. Lesakan eta Nafarroko Kantauri Isurialdeko leku honitzetan ere, orografian gatikan eta errandutenen gatikan. Herriak osatu daude baserri auzoz. Eta, klaro, ez da herrian egitura, ez da berdina herriberan edo iparraldian. Klaro, hemen, Iruñerritik beti dena dago, herriek konzentratu dago dena, eta bazterrak denak libriak dire, edo ez dago Kantauri Isurialdeko Ego Euskal Herrien behintzat, eta iparraldien erran nuke baietz, baserri auzoz osatutako herriak dire. Orduan, lekuare, orografia ere dugun bezalakoa da, eta iruditzen zait, ez dagoela aukera hundirik nun egin, gauzak xusen samar eginez eta gauzak, koherentzio batekin eta naturari eta bertako sozialki, bertako jendiri kalte handirik egin gabe, iruditzen zait, arron zaila dela gure inguruan horrelako proiektuetan zineren amatia. Eta zera, hemendik aurrera, zein izango da Endarabizirik plataformaren aktivismoa? Zein motako ekimenak egingo dituzu edo zertan jardungo zarete? Gehien bat gure jardure izan da, lotu honen da, enpresa berak erabakitzen duen horrekin. Horren arabera, izan dugu alde batera jo edo bertzera jo, edo ikusi beharko da, ze ate ukitu hartugun urrengo fasetan. Hori gauzotu guanikan ez da oso, guanikan ezin dugu erran, deuse ez badugu ikusten enpresen erantzunen araberako izan da gure erantzuna. Momentuan gauza honetan geldituko litzake, gelditu bitarte edo saiatuko inak egin dira informatzen, momentuan da informazioko zera. Eta gero ikusko balukete, enpresak ikusko balu segitzeko intentzio duela, guk ere akzio legalak hartu beharko nituzke, edo bertze bide batzuk hartu beharko nituzke errateko edo defenditzeko, honek ez duela ezankatez buru, eta ikusi beharko da, enpresa berak hartzen duen bidien eraberako izan da guri ere bai. Zera, esan duzu lehen, Endarabizirik plataformako jendea informatu egin zaretela eta arlo horretako profesionalen implikazioa ere egon da gai honetan edo? Bai, duikabe, aldi hortatik ere, naiz komunikabien aldetik erren duzu? Ez, komunikabien aldetik eta ere, gero horren inguruko jakituria dakaten profesionalekin, ingeniarien edo geologoak agian? Bai, etorri dire, eta badire,
ontara dedikatzen, sustrai erakuntza adibidez, edo arantzadekin ere ondo gara, edo, bueno, eta gaiaz ulertzen duten bertze, ezin da hitzaz eta zein den zein erran, baina bai, batzuk egon gara eta denak erran digute, arron. Ez duela, helduleko ondirik ez duela proiektu honek, baina, bai, planteatu dagoen bezala aurrekaririk gabeko parke bat izanen litzakela denak erran digute. Eta, bukatzen joateko elkarrizketatu guztiei airera botatako mezu bat ematen uzten diogu, beraz, orain espazioa daukazu eta aukera nahi duzun mezua airera botatzeko. Bueno, guk erraten duguna beti da, gaur egun litzak ez da inundik ere zuzena mundu guztia dago energia berriztagarrien alde, dudik gabe. Munduak daramakin martxa honetan, energia berriztagarrien alde ez egokia ez da inundik ere zuzena eta nik uste ez duela inor horren alde. Baina gure planteamendu da, gu beti erran dugula, nu nahi eta nola nahi ez. Gauzak egiten diren moduan honitzetan, eta ikusi bartela jendia dagoela, kasu honen, parke horien eta zera hoken atzien beti, gehiolin beti jendia gaudela, eta sortzen justen arazoak ere, jendientzako eta sozialki arazo potentek izatean lirakela, eta gu ezkarela bigarren mailako herritarrak, ez? Beti erraten da, ez? Landa eremun bizi den jendia, beti landa eremua potentziatzen da pila bat, eta nahi dugu, ez? Beti bada gure, landa eremun bizi den jendiakiko beti bada empatia bat, ez? Beti erraten da, potentziatu behar da, joan behar da, lagundu hartzaile, eros behar da hemenko produktua, bertzaldetik ikusten du honitzetan, bai hemen, bai gure zonaldin, bai erronkarin, bai nunai, pertzepzioa da gure landa eremuko jendia bigarren mailako herritartzat hartzen dela, ez? Inork ez luke hau planteatuko adibidez Sarasate pasealekun, ez? Olako zera bat, ez? Ino gure hau zuen bai. Orduan, guk eratzen duguna, gu ez gara bigarren mailako herritarrak eta gu nahi dugu gure ahotsare kontuan hartu daien eta hemen gaudela eta zer erran bat dugula guk ere, pixkot hori. Goitz, mila esker, plazer bat izan da eta munduko zorte guztia opa dizuegu zuen ekimen honekin. Mila esker, eta eskerrik asko erratotxo emateatik guretzako zera guziak, komunikade guziak ongitorria dire eta eskertu gaude. Eskerrik asko. Izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.